Kaixo, arratsalde guztioi. Maiatzaren 13a. Datorren maiatzaren 28irako badakizue EH Bilduk konferentzia municipalista antolatu duela. Beste asteburu bat izorratu nahi digu EH Bilduk, gure egiturak. Baina ondo pentsatzen jarrita, zenbateraino den izurratzea edo zenbateraino den gauzak aurreratzea eta erraztea azter dezagun. Izan ere, askotan esan dugu guk, ezagutu nahi dugula oinatin zera jasangarritasun energetikoa dela eta egiten ari diren lanak, zera sarea interneta eratzeko egiten ari diren proiektuak, Azpeitian elikadurarekin egindakoak, beste hainbat lekutan zaintzarekin usurbilen egiten ari direna, eta guztiak jakin nahi ditugu, guztien berri jakin nahi dugu, gure herrira ahal ditugun guztiak ekartzeko eta gure herrian txertatzeko programa hori guztiak. Bada konferentzia municipalistan hain zuzen ere horixe izango dugu. Euskal Herriko, naiz atzerriko, Kataloniakoak eta Lausanakoak eta beste zenbait lekutakoak etorriko dira, Irlandarrak ere izango dira, eta beren proiektuak, proiektu erakargarri horiek denak egun batean ezagutu ahal izango ditugu. Beraz, badakit batzuk ezin zaretela joan, ezina daukazuen hori ez ditut zer esango, baina beste hori animatu eskatu digute herrigintzatik ere ordezkariren bat joateko, eta batez ere zinegotzik ahalik eta gehien joateko. Beraz, animo eta eman izena lehenbailen eta jarri WhatsAppeko taldean izena zeinek eman duzuen jakin dezagun. Aio, asteburu on!